eta hor hasteko garen ministeritzatik argi da badera lehokatze batera batekoa espainolen posiziotan, kopiatu itxasi efektua erabatekoa dela. Eta hor baltzek nahi izan du aieteren bide horrean kontrako posizio gogor bat markatu argiki. Xabi Larralde Batasunako eleduna da Ipar Euskal Herrian. Bizi dugun egoera politikoa aztertu digu Lapurditik. Hemen politikoki korrektua denaren eremua prozesu, bake prozesuaren aldekoa da, euskal prozesuaren aldekoa da, euskararen aldekoa da, eta iparraldearen onarpen politikoaren aldeko. Erran behar da guk defenditzen duguna iparralderako da autonomi estatus bat erabakitzeko eskubidearekin ornitua. Batasunak. Batasunak, bai. Bon, hori ez da lurralde elkargoa, ez da. Hemen adostasun bat eraiki behar da, aintzat hartuta, gu zer gauden eta zer pisatzen dugun ere bai. Gure abertzaletasuna momentu honetan, ezkerretik eta ikuspegi internazionalista batetik jorratu behar dugu, errien Europaren alde, eta elkartasun disposizio batean Europako herri guziei begira. Andaluzako langilearekin, Portugaleko, Italiako, edo Irlandako langilearekin. Ikustu dut, buru jabetza konzeptua inoiz baino gehiago bilakatu dela konzeptu operatiboa kapitalismoaren krisi horri aurre egiteko.